Lehendakari andrea, zemoz? Ondo? Ondo, pozik, 15. urteurrenera etorri gara eta oso pozik. Uste dut ospatzeko kontua dela. Nola eramaten du lehendakari batek olako ospakizun bat? Bokazu denborarik, zu EH-ko irakaslea zara eta gure lehendakaria. Ematen dizu guk denbora EH-ko irakaslea izateko edo EH-ko ematen dizu denbora gure lehendakari izateko? Teorian bai, gertatzen da batzutan gauza pilatu egiten direla. Eta batzutan ezinean ibiltzen naiz hori, bata eta besteko tokiak eginkizunak pilatu egiten direlako, baina bueno, bai, berriak uzten di denbora eta unibertsitateak ere bai. Zu gainera bertako langilea izan zinen. Bai, eta niretzat kasi da gogoratzia nola oraindela 15 urte etorri ginen ona eta nola izan zen hasierako zenbaki hura, ez da, aurre prestaketa guztiak, baina baita ere eguna bera. Eta egun hauetan horri bueltagata, osea, gogoratzen dut emozio handiarekin, ez? Niretako oso kostiente nintzen egun importante bazala, eta nik uste dut 15. eguna ere horrela hartu behar dugula. Egun importante bada, ze euskarazko produzioetan eta euskarazko edabideetan ez da inarrunta 15 urte egitea, ez da? Aldaketan dia somatu duzuzuk, 15 urte guetan? Gure ofizio izan da beti urte askotan oso aurrera ikusterreza zen ofizio bat, ez? Gure ofizio oso gutxi aldatu da 100 piko urtetan kenduta teknologiako aldaketa batzuk. Oraingo aldaketa hauek bitarten, offseta, eta gero idaz makina kenduta ordenagailua sartu, ez? Baina bestela ez aldaketa ondirik izan. Zuk urte hauetan, bueno, deno somatu ditugu aldaketak, ez? Nik irudipena daukat hori, aldaketa teknologiko handiak egin direla, ez? Proba da, gu biok hemen egotea oraintxe bertan, hau aldaketa importante bada. Egunkariaren izaeran, kazetaritzaren egiteko horretan, segurazki presakago, ordutegiak aldatu dira, lanak abordatzeko modua ere gora berak egon dira, esan nahi dut, lehen tradizionalagoa zen, orain badirudi kazetaritzaren bere izaerara itzuli dela pixkatxo bat. Nik gauza horiek somatu ditut. Osea, egon dela evoluzio bat, ez dela beti berdin egon. Ofizioa beti berdin egiten da, ustez, baina nik uste dut moduak aldatu egin direla, eta teknologia dudarik gabe. Gaur bada eguna gogoratzeko langileen ekarria, langileek indako ekarpena olako proiektu baten, gure estiloko proiektu baten? Niretako oso importantea da hori, eta gainera uste dut beraiei ere esan inbertzaiela. Esan bertzaie proiektu honen erdigunea direla, eta beraien lanari esker dagoela berria dagoen lekuan, ez da? Batzutan, sensazioa daukat, eskertzen zaiela, baina ez dakit eskertza hori oso zuzenekoa dan. Eta nien eukitzen dut hori kezka hori, ez? Batzutan esaten dut, igual erredaziora joan beharko genduke lantzian behin, txampan boltila batekin, eta esan, eskerrik asko eguneroko lanagatik, ez? Gu geuk, txeko bezala, baina baita ere Euskal Herriari eskintzen zaio guztiagatik. Hor bat dute, hainbat elementu, horiek gabea guztien duke lortuko, proiektu, langileak erdugunean, kolaboratzaileak, zan idut, zutabegileak, analistak eta gurekin idazten dutenak. Herri proiektu bada, azkenian, langileek egiten dute egunero, baina gero daude hori kolaboratzaileak, berria lagunak, berria irakurleak, euskara ikasten dihar dutenak, komunidade osoa, euskarazko komunidade osoa, ez? Talde horretatik denak behar ditugu, eta dena dira, erdigunean dena daude. Zer erdigune hori gabe, alperri da, irakurleri gabe ere, berria alperri da. Orduan, denak daude erdigune horretan, eta oso importantea dira denak. Eta beste... Zu, niri galdetu dira zu, nik ze aldaketa somatzen duan da zu, ze aldaketa somatzen duzu, 15 urtean. Gu ez gara askotan ohartzen, kanpoko jendea bezala, indako aldaketekin, ez? Irutzen zaigu orain iten ari garen hau beti iten dugula, eta ez gara gogoratzen gauzak beste gauzatzuk egiten genituenean, edo gauzak beste modu batera egiten genituenean, ez? Nik uste dut, izan genula
egunkariaren sortzailek, egunkaria sortu zuen taldeak, hain naiz erradakzioan, kasu honetan, erradakzioan sortu zuen taldeak, laurita hamarrean, horren zen talde sendo bat, gaztea zena, baina oso sendoa izan zena, oso konbentzituta zertan izan, toiek izan ziren motoren nagusia egunkariaren martxan, ez? Eta talde hori pixkanaka urte pasat, urte esete pasatakero, igual pasatakero amor urte dori, talde, bueno, milarrazioaren gatik, utzin dute erredakzioa, ez? Erredakzioa zaren naiz. Utzin dute erredakzioa. Eta joan dira unibertsitatera, eta joan dira beste lan batzutera. Torri izan genuen krisi bat erredakzioan. Horren dela, zazpi, sei urte ingurretan, ez? Futbol taldean esaten da, zutakazun talde hon bat osona, eta bat batean talde guzti hori, talde horrek erretiro hartzen duenean, bigarren, zera bigarren belaunaldik hartu behar du ardura, ez? Eta bigarren belaunaldiari kosta egiten zaio, denbora behar du ardure hartzeko, ez? Eta guk izan genuen hori, nik sumatu dudan aldaketarik handiena izan da hori, ez? Gaur egun daukagun, errazion daukagun talde zentrala, horiek ziren bekariok hemen, eta ez ziren bekariok gazte batzuk. Eta izan ziren lehenagotik zeuden fundatzaileen bigarren belaunaldia. Fundatzaileak modu nabarmen batez, gaina oso denbora gutxin dexente joan zirenean, ba, bizitzan arzoien gatik, aldatu zuten egin lanbidea, hartu behar izan zuen ardura bigarren belaunaldik. Eta bigarren belaunaldik izan zuen ardura krisi bat munduko eta zauzitan, egin bide guztietan gertatzen den bezala. Zu daukazun talde oso bat joaten zaizunean, hoien ordezko barrute heldutasun denbora batez. Eta hori izan genuen hor urte bete bi urteko krisi bat, pixkat sendotasun krisi bat, nortasun krisi barra da zion. Eta gaur egun sendotu da, asko, talde hori, eta gaur egun daukagun errazio taldea da oso homolagarria, eta zarrak asarratu gabe, zarrak bezain, fundatzaileik bezain on eta sendoak dira. Are gehiago, gaur egun zure aipatu zuen igandea bezalako produktuak gari bateko eskola zarrekoak inzuraz ez genutun egingo. Larri bire. Eskola zarrekoak ziren greziarragoak. Arte aldetik ziren Partenon eta zutabeak eta triangule hori eta hori ez. Eta gazte hauek, orain horren gazte ziren hauek, gazte ziren haiek hauek indira sendotu eta oso garrantzitsua dena da lotxagabetu indira. Zizan lotxagabetu hausartu. Hausartu. Nik uste dut gauza hon bat ere egin duela berriak eta honek erakusten du ez da. Eta da, krisia krisi, erredakzioko krisia krisi, krisi deitu behar baldin bazaio, batzu joan ziren, beste batu geratu ziren, baina transmisioak ondo funtzionatu du, ondo eginda. Eta proba da, nik hor, oraintxe bertan badago erredakzioan, jende gazte-gaztea, etorri berri-berria, eta oso ondo idazten duena, eta oso ondo lanean nahi dana. Horrek adierazten du zerbait ere etxearen alde ez, bueno, eta badakigu gainera, bekadun sartzen direnak berriara, dana esan behar da. Bekadun sartzen direnak berriara oso eskertuta daudela. Kaso asko egiten zaielako, asko ikasten dutelako, eta ikusten dutelako badirela nor erredakzioaren barruan, ez da? Ez daudela horre izkina batian galduta kafea zerbitzen pelikuletan eta agertzen dira. Gaur egun erredakzioan daudenen 80-90 bekari izan da. Bai. Etxontan. Lehen aipatu dudan ateraldio ingatik ez. Eta uste dut hori garrantzitsua. Gaur egun dago ja, irugarren, laugarren belaunaldia daukagu ja erredakzioan. Eta idea freskoekin, eta egiteko berriekin, eta gaiei heltzeko modu berriekin, ideia berriekin, hori oso importantea da. Odola berrituin behar da tokietan. Guretzat politia da jakitea, badu dela ikasle batzuk kazetaritzan sartzen dienak pentsatuta, albalin bada, berrian ikuldan, nahiko nuke berrian lan egin. Hori guretzat, referentzialtasun hori kazetari gazentzat garrantzitsua. Importantea da, bai, bai. Kusi behar duena, etorkizuna nola plantatzen dugun. Lehen esan dudan bezala oso ofizio konservadori izan da gurea. Bueno, ez da tokatu aldaketak handia egitea. Periodikotan, off-centaren aldaketa eta beste hukenduta ez da aldaketarik handia egon, ordenagailuetakoa. Baina azkeneko lau busurta guetan aldaketa erabateko da. Gaur egun gaude egoera baten. Baina aldaketa ze zentzutan, Martxelo, ze kasetaritzaren aldaketa, ofizioaren aldetik behiratuta, kasetaritzak errealidadea interpretatu behar baldin badu, errealidadearen berri ematea baldin bada, erritarrei
gizartea edo mundua ulertzeko gako batzuk eskaintzea baldin bada, hori lehen eta orain hortan oinarritu behar da kazetaritza. Baina lortu behar dugu hori horren atzean otean negozio bideragarri bat. Bueno, orain arte kazetaritza klasikoan vale. Negozioak gutxi gora bera izan dira bideragarri, bai gure tamainan, baita tamaina honetan, eta orain ikusi ditugunean dorre bikiak, kazetaritzaren dorre bikiak erortzen ikusi dugu. Bai. Ikusi dugu munduko produktu eta komunikabide garrantzitsuak erortzen. Nuztet, erronka hor daula, ez dago, nola, azkenean guk beti segitu behar du informatzen. Izango dugu tresna bat edo beste bat. Artzaileak izango tresna bat, handia txikia izango da, laukia izango da. Baina guk segitu behar informatzen. Eta informatu alizateko, gaina gure bezalako unkari nazional batek, behar du negozioak bideragarri izan. Eta gure arazo handina izan da, transformazio teknologikoarekin batera negozioaren transformazio ez dela eraman, ez? Ez da, egon koordinazio bat teknologiaren horrapeken eta negozioaren egokitzapenarekin. Negozioa oraindik dago zazarretan, ez da oraindik esken mazarretan, paperean da hor dago. Eta hor ikusi behar dugu ze gaitasunak egon guk negozio hori eramateko euskarri berrietara edo konsumo tendentzi berrietara. Garai baten denok izan nahi genuen New York Times. Bagenekin nolako zen New York Times, da dena izan nahi New York Times, gure hortan, ez? Baina arazoa da, orain zakegula nor bezala izan nahi dugun. Ze gaur egun ez ditugu ikusten referenteak kanpoan dinena sendoak, daukatena negozio kapazitatea, redakzio, gari bateko redakzio hondiak euki, nazioarteko korrespontsalak, bidali, berri emaile bereziak munduko ez dakitzen balekuta batera, eta haida negozioa bera idazko murrizten, beraz, murrizten egin bada, negozioaren posibilitateak, gasto gaitasuna. Baina garbi dagoena da, informazioa eskaintzeko modu bakarra dagoela, esan nahi dut. Lehengo ofizioaren oinarrietara jo behar dela. Bestea da, zuk esaten duzuna hori, negozio eredua, ez dakigula nora jo, eta klaro, informatzen jarraitzeko negozioaren gainean ere pentsatu egin behar da, ez? Hori bai. Bai, baina, zanet, gastuak dauzka, gu egunkari nazional bat gara, gu gazdozko ambizioak dauka, gu joan nahi du joko olimpikotara. Uste dugulako joan behar duela joko olimpikotara, euskal atleten berri ematera, euskal ikuspegitik euskal atleten berri ematera. Uste dugu joan behar dugula munduan zehar dauden, urtean dauden lauzpabost leku garrantzitsua egitar, ez? Bateko autoskunde, besteko bake prozesua, besteko. Horretazka kostuak, gastuak, beti izan ditu. Horain merkexiago dira, horain egalaldi batzu merkeago dira, eta gauza batzuk horain errexiago dira, ez? Baina bai gu eta bai munduko ondinak ere gaudek ez dakit nortasun edo berme kinka baten krisi baten, ez? Ez daukau bermatuta orain arte ez zautu dugun neurritan, parametrotan, batik bat neurrein ez esaten gastotan. Ez dakigu nola ingo gehan orain dela bos urte, baina ala da gu informatzen segituko dugu. Bai inbarko nuke gainera ari dakimen horretan, gure sektorea biltzen duene erakundea. Nuztet, nik askotan esaten dut, lortu beharko nukela denbora ez oso luzean, adostea, gure tamainako herri batek komunikazioaren alorrean zeintzu diren beharko lituzken gutxieneko herri moderno batean, ez? Komunikazioa nahi duen herri moderno batean, dauzkan muga guztiekin, jendeko purua eta iztun kopurua. Zentzu izan beharko luketen urren gurtetan gure bezalako herri moderno batek beharko dituen gutxieneko komunikazio esparron behar dituen tresnak, komunikabideek edo nioztet gaina hor iruan kadode ez, sektorea dago administrazio publikoa eta gero zuez zaudete akademia ditzen dena. Adituak zaudete biskatori eta nioztet iruen arteko elkarlan horretan seguro noi iritsiko garela definitzia zentzu den zegoeratan, lehen aipatu zuz ondo gure langileen egoera ere ez da egoera ona soldata aldetik, eta hori berdinduta, hori hobetuta, gero produktu aldetik zentzu diren gutxieneko eskaintzen beharko nukena ez komunikazioan. Daukagu, norbera daukagu gure erantzukizuna, baina gero herri bezala ere, badago hor, ba, kontu egite bat, ez da? Esan, ba, zuk esaten duzun, gure minimoiek zaintzeko, eta garatzeko, eta bermatzeko, eta eusteko behar dugun erantzukizun hori, ez da? Eta hori berria bakarrik, edo euskaltzendia bakarrik, edo ezin du egin. Osea, nik uste tamen, azkenean, herri bezala eta herriaren
kulturaren oinarriak direla berrikusi behar direnak, eta hor sendotu nora iritsi nahi dugun eta nora joan nahi dugun. Oda, barrutik indartu behar da, ze herriak asko sofritu du eta barrutik indartu behar da, ez? Nire ustez, ez dakit. Ekin, badukagu lana eta etorkizuna. Bai, gaztea datoz oso indartzu eta hoiekin egingo dugu, ez? Etorkizuna okagu lana okagulako eta lana okagu etorkizuna okagulako. Hoixe, alaxe. Oso ondo. Bai.